Bueno, kontatu 301 zertan datzan, zenbat lan indezun bertan, da zertan nahi zean guantxe. Ba, behitu, 301 kilo die. Masaren inguruko proiektu bat da nerea. Bikain. Eta ze materia edo ze lehen gai, harriak. Vale. Baina harriak ere behar dira, harriak jasotzeko. Ja, gezurra mateu, baina ala bihardia, ez da? Bai, azkenen... Materiala lortzeko, ez da? Babesteko. Babesteko, kuriosoa ematen don arren, haririk gabe ezin dira harriak jaso. Horrekin esan nahi dut, konparazio txiki bat, aizkolari batek aizkoran indezake, edo zen kamisetakin, ez? Edo zen arropakin, harri jasotzaile batek ezin du harririk jaso, txaleko edo ekipamendu hon bat gabe. Orduan, hortan datza, nire proiektue, harriak josi, harriak jasotzeko. Eta nola, badakigu, Peruren alabasea, zuen etxian harria beti izan da, harria pentsatzete bai, zeba harria jasotzeko erabili da, nola lotu dituzu gauza bidanako, Ikusten dut nire bizi fase bat bezala momentu hau, nik beste sektore batetik nator, nik oso gauza diferentekin ditut nire bizin, ni bankan arituen naiz, bai, 12 urtez. Eta, bizitzak momentu baten pentsatu aziten dizo, ez? Eta bitarte hortan, amare izan naiz. Barrenak muitzen di asko. Ez, bai, hala da, horrek egiteizu bizitza beste erabatea ikusteko, ez da? Bai, hori dudik etzazoen. Ta nik hor, beti atxekiko eukidot miresmen berezi bat, gure atxekin diton, ibilbidea ikaragarri izan du da. Eta nire oso arro beti ez. Aman, ez dakit nola esan, amakindako gauzoi gutxixo ikusten ditu nola baita esateko. Ze azkenen gure atxe oso ezaune da, oso mediatikoa izan da, eta indako kiroli bilbidea, historikoa eta oso potentea izan da. Baina esan diteke... Ama ez bazan egongo, akaso, etzala hori izango, ez da? Bai, alaxe da. Amak ez balituzke etxen ariak josi, literalki gainea, zen eramak konpontzen zituen atien txalekoak, inaxion txalekoakin, bat eta beste, guratek ezengo zuen bere ibilbide, kirol ibilbide horin, eta hori hasi naiz ikusten gerota argiko. Eta orduan esan ostras, baina nire amak bere josteko makina domestiko normal batekin 300 kilo jaso diton txaleko bat konpontzen, neharrez askotan zez importantea den erraminta, ez? Nik tipula humozteko biraz laban ona doten, hau beste laban makets batekin ezin da, ez? Hola itu die gure amak esateko modu bada nire kasun literalki da. Eta hortik sortu zen pixko bat, ez? Arrotasun hortatik, atxekindakoak amak bai, eta nik ere txalekoakin nahi ditot. Harriak ariak. Hor juntatu ezu pixkat, ez da? Amakindakua, itakindakua, eta hor sortu da 301 ez da? Eta nola ez, zure ibilbideare bai. Eta zuri benetako grina hori noiz hartu zitzaizun esaten zuen, txaleko kiten hasiko naiz eta sortuko et marka hau. Behitu, pixkoat alderantziz izan zen prozesue. Aurrena nik esanun, nik ere harri jasotzailez jantzi nahi dut, harri jasotzaile izan gabe, zen ez naiz harri jasotzailea. Orduan nire burutara etorri zen irudi potente bat, zela ni, maite, harriak jasotzeko txaleko batekin, baino alaban eske ikastolara edo egunerokotasunen, esan eske nik hain dotorea, alako baloreak transmititzetion jantzki hori, alako pixu edo jantzki horrekin jantzi nahi dut. Hau da, kaleko bihurtu, plazarako den jantzkia. Hortik sortzen da idea. Eta hortik garatuz, esanun, kalerako nahi badot, kirolekoa ikasi behar dut. Kirolekoak galdetu behar dut, oinarria da kirola, hori da. Orduan, hasi nintzen galdezka, behidetzen, eta esanun, kirol txalekoak indarra ditot. Eta horra hasi nintzen duela 2 urte, eta pandemia garaie hasi zenen, askori freno bat izan zena, niri lagundu dit, hau dena hobekio aurrera eramaten.